Bideo honetan, funtzio polinomiko hau aztertu eta irudikatuko dugu. Gure lehenengo pausua izango da, beti, eremua eta jarraitutasuna. Eta jarraitutasuna. Funtzio polinomikoetan, eremua zenbaki erreal guztiak. Beraz, eremua zenbaki erreal guztiak eta funtzio polinomikoak jarraituak dira. Beraz, jarraitua minus infinitutik infinituraino. Orain, ardatzekiko ebaki puntuak. Iza ardatzarekin hasiko gara. Iza ardatzan funtzioa izango da 0. Orduan, isa ber iru gehi iru isa ber bi ken lau, izan beharko da 0. Hirugarren mailakoa denez, egin beharko dut Rufini. Ba, hasiko naiz Rufinirekin. Bat, iru, kontuz ez dago isa, beraz 0 eta minus lau. Hasiko naiz bat zenbakiarekin, bat, bat, lau, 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 eta 0. Beraz, hemen daukat ja, emaitza bat, isa, berdin, bat, hor, ebaki puntu bat daukat. Eta orain geratzen diren lau zenbaki hauekin, bigarren mailako ekuazio bat planteatuko dut. Hau, beste kolore batean egingo dut, honela. Vale? Eta orain, isa ber bi gehi lau isa gehi lau berdin 0. Vale? Hauek dira koefiziente hauek. Ba, isa izango da minus b plus minus erro karratua isa ber bi, b ber bi minus lau bider a bider c minus amasei zati bi bider a zati bi. Beraz, minus lau plus minus 0 zati bi. Eta hemen bi emaitza daude berdinak direnak. Vale? Minus bi eta minus bi. Hau, isa ardatzarekiko ebaki puntua kalkulatzeko denez, bakarrik behin jarriko dut. Minus bi. Vale? Faktorizatzeko bi aldiz hartu beharko dut, baina hemen ez nago faktorizatzen. Hemen bakarrik isa ardatzarekiko ebaki puntuak kalkulatzen ari naiz. Beraz, bi ebaki puntu egongo dira. Hemen bat eta hemen beste bat kalkulatu dut. Beraz, ebaki puntuak izango dira. Bat, koma, 0 eta minus bi, koma, 0. I ardatzarekiko ebaki puntuak. I ardatzan funtzioaren isa izango da 0. Orduan, ordezkatuko dut funtzioan isa 0-rekin. Eta emaitza izango da minus lau. Beraz, nire ebaki puntua izango da 0 minus lau. Hemen dauzkat, isa ardatzarekiko ebaki puntuak eta i ardatzarekiko ebaki puntuak. Zeinua? Zeinua aztertzeko? Zuzen batean jarriko ditut. Etenuneak, kasu honetan ez dago etenunerik, eta isa ardatzarekiko ebaki puntuak, vale? Haien isa balorea, ba, bi dauzkat. Minus bi eta bat. Hauek dira isa ardatzarekiko ebaki puntuak. Eta orain aztertuko dut funtzioaren zeinua hemen dauden tarteetan. Ba, minus bi baino txikiagoa den zenbaki bat hartzen baldin badut, emaitza izango da negatiboa. Minus bi eta bat artean dagoen beste zenbaki bat hartzen baldin badut, negatiboa ere izango da. Eta
bat baino handiagoa den zenbaki bat hartzen baldin badut, emaitza izango da positiboa. Orduan, emaitza, vale? Zeinuaren emaitza izangoa da negatiboa minus infinitutik minus biraino eta minus bitik bateraino, eta izango da positiboa batetik infinituraino. Hurrengo puntua, monotonia eta mutur erlatiboak. Mutur erlatiboak. Mutur erlatiboetan, hau da, maksimo eta minimo erlatiboetan, lehenengo derivatua izango da 0. Beraz, egingo dut funtzioaren lehenengo derivatua. Kasu honetan izango da 3 isa berbi gehi 6 isa. Eta berdinduko dut derivatua 0-rekin. Hau da, galdetuko diot derivatuari noiz zara 0, vale? Eta hauek izan daitezke mutur erlatiboak. Gai guztietan isa dago, beraz isa biderkagai komuna aterako dut. Eta hemen emaitza bat daukat. Isa berdin 0 eta hemen beste emaitza bat. 3 isa gehi 6 berdin 0, beraz isa berdin minus bi. Minus bi puntuan eta 0 puntuan mutur erlatiboak egon daitezke. Vale? Hori ziurtatzeko, lortu behar dut derivatu 0 den derivatu 0 barkatu 0 ez den derivatu bikoitia bat puntu hauetan, vale? Normalean bigarren derivatua begiratuko dugu. Orduan jakiteko ea maksimoak edo minimoak diren, bigarren derivatua kalkulatuko dut. 6 isa gehi 6, eta orain ordezkatuko ditut bi zenbaki hauek bigarren derivatuan. Vale? Ordezkatuko dut. Minus bi bigarren derivatuan. Eta kasu honetan, emaitza izango da negatiboa. Minus 6 batez ere. Minus 6. Negatiboa baldin bada, bigarren derivatua negatiboa baldin bada, honek esan nahi du, puntu honetan maksimo bat dagoela. Zergatik maksimo bat? Ba, bigarren derivatua negatiboa denez, funtzioa hor da aurra, eta aurra baldin bada, maksimo bat egon beharko da. Vale? Hemen maksimo bat daukagu, baina dakiguna da, maksimoaren isa minus bi, jakin beharko dut, maksimo honen i honetarako funtzioan ordezkatzen dugu, eta funtzioan ordezkatzen baldin badut, emaitza izango da 0. Beraz, maksimoa egongo da minus 2,0 puntuan. Eta gauza bera egingo dut 0 puntuarekin. Bigarren derivatuan 0 ordezkatzen baldin badut, emaitza izango da 6. Positiboa, bigarren funtzioa puntu batean positiboa baldin bada, horrek esan nahi du puntu horretan funtzioa ganbila dela. Eta ganbila baldin bada, puntua izan beharko da minimo bat. Beraz, minimo. Zein den puntu honen i? Ba, ordezkatzeko dut funtzioan, emaitza minus 4, beraz, minimoa egongo da 0,-4 puntuan. Eta orain, jakiteko noiz den gorakorra eta noiz beherakorra. Ba, zuzen batean kokatuko ditut etenuneak, ez dago etenunerik,
baita maximo eta minimo, bueno, lehenengo derivatua 0 egiten duten baloreak, vale? Kasu honetan bi daude, minus bi eta 0. Minus bi eta 0. Vale? Hemen maximo bat daukat eta hemen minimo bat daukat. Logika aplikatuz, vale? Maximo baten aurretik izan beharko da gorakorra, gero beherakorra eta minimo bat eta gero gorakorra. Baina hau, ikusteko ea dena ondo egin duldan, ea koherentea den, vale? Ordezkatuko ditut tarte hauen baloreak lehenengo derivatuan. Eta minus bi baino txikiagoa den balore bat hartzen baldin badut, ba emaitza izango da positiboa, vale? Logiko, maximo bat baino lehen, gorakorra. Gero, minus bi eta zero artean dago balore bat hartzen baldin badut, eta ordezkatzen baldin badut lehenengo derivatuan, izango da negatiboa, beherakorra, logiko, eta minimoa eta gero, vale? Zero baino handiagoa den balore bat ordezkatzen baldin badut lehenengo derivatuan, ba berriro emaitza izango da positiboa. Beraz, funtzioa izango da gorakorra. Minus infinitutik minus biraino eta zerotik infinituraino eta beherakorra minus bitik zeroraino. Urrengo puntua. Kurbadura eta inflexio puntuak. Kurbadura eta inflexio puntuak. Inflexio puntuetan bigarren derivatua izango da 0. Bigarren derivatua hemen daukat ja kalkulatuta, 6 isa gehi 6, beraz bigarren derivatua da 6 isa gehi 6 eta inflexio puntuetan bigarren derivatua izan behar da 0. Hau ebazten baldin badut, isa izan behar da minus bat. Minus bat puntuan, inflexio puntu bat, egon daiteke. Vale? Inflexio puntua izateko, hirugarren derivatua ezin da 0 izan puntu horretan. Orduan, egingo dut hirugarren derivatua, kasu honetan 6, eta ordezkatuko dut hirugarren derivatuan balore honekin. Kasu honetan, hirugarren derivatua beti izango da 6. Hirugarren derivatua 0 ez bada, honek esan nahi du puntu honetan inflexio puntu bat dagoela. 0 ez denez, hemen inflexio puntu bat dago. Minus bat izango da inflexio puntu honen isa koordenada. Beraz, i balorea lortzeko funtzioan ordezkatuko dut. Eta funtzioan ordezkatzen badut, emaitza izango da minus bi. Beraz, inflexio puntua izango da minus bat koma minus bi puntua. Ne, hemen ez dut zehaztu, hau maksimoa zela, hau minimoa, puntua eta puntua. Ne, emaitzak ondo ikusteko. Eta orain, kurbadura. Ba, zuzen batean kokatuko ditut etenuneak, kasu honetan ez dago etenunerik, baita inflexio puntuen isa koordenatua. Vale, ba, hemen daukat minus bat, hau da, inflexio puntu bat, eta hemen aztertuko dut bigarren derivatuaren zeinuan. Kasu honetan, bigarren derivatua minus bat baino txikiagoa baldin den balore bat hartzen badut, ba, emaitza izango da negatiboa, beraz hemen funtzioa izango da aurra, eta minus bat baino handiagoa den balore bat hartzen baldin badut, hau izango da positiboa, beraz funtzioa izango da ganbila. Orduan,
laburra, minus infinitutik minus bateraino, eta ganbila, minus batetik infinituraino. Asintotak, ba ez ditut kalkulatuko. Zergatik, funtzio polinomikoetan ez dago asintotarik. Vale? Orduan ez dut asintotarik kalkulatuko. Egingo dudana izango da irudikatzea. Datu hauekin funtzioaren zirriborro bat egin dezaket. Puntu gehiago behar baditut, kalkulatu alditut. Baina nik agian puntu hauekin edo datu guzti hauekin ja margostu aldut. Hasteko dakidan puntu guztiak kokatuko ditut. Ba izardatzarekiko ebaki puntuak, ba hemen daukat bat, minus bi koma zero, eta hemen beste bat. Vale? Bat koma zero. Iardatzarekiko ebaki puntuak, bi, iru eta lau, minus lau zero puntuan daukat, ba, hemen beste puntu bat, eta honetaz aparte badakit puntu hau maksimo bat dela, puntu hau minimo bat dela, eta inflexio puntua falta zait, inflexio puntua hemen daukat. Inflexio puntua. Eta orain ja, beste datu guztiekin irudikatu aldut hau. Ze hau joango da, hau da, hirugarren mailako funtzio bat, maksimo bat eta minimo bat duena, beraz izango da, gorakorra maksimo horren arte, gero beherakorra minimora heldu arte, eta gero berriro gorakorra. Beraz, hemendik etorriko da, maksimoa, inflexio puntua, minimoa, eta berriro gorakorra. Vale? Zirriborroa egiten baldin badut, hau, hemen beste inflexio puntu bat dagoela dirudi, horrela. Vale? Eta hemen ikusten dut, zeinua betetzen dela, negatiboa da, minus infinitutik, minus biraino, eta minus bitik bateraino, positiboa da, batetik aurrera, aurra da, minus infinitutik minus bateraino eta minus batetik infinituraino, gorakorra da minus infinitutik minus biraino eta zerotik infinituraino, eta beherakorra da minus bitik zeroraino. Vale? Hor lortu ditugun datu guzti horiek betetzen dira hemen irudikatu dugun funtzio honetan. Listo.